Apa, ni Jaime naz, da Los Cretinoseko gitarrista naz, da abestu behitzen dut. Haupa, Oier naz, da bajue joten dut Kretinos taldia. Ni Barba naz, joten dut baterizia Los Cretinosekin, eta hori, da oin falta da Ibai, bebai dala gitarristia eta ez dala etorri. Ba, gazen 2002ko udan izala lehenengoko Fiesta Los 70, eta gazen hor, eta justo Jaimekin juntau nintzen, eta fangileen hortik hor, eraten trago pare batzu, eta musikia eta holan badana konpaineten zauen, eta niko hau zer, porque zu dakizu joten gitarria, eta ni baterizia, eta hori, segiden ensaietan Jaime eta ni, udan, goitzetan hor deposituetan, eta gero gabonetan ero ja Oier bai sekuestran gau, joteko gurekin, zala Jaimen kuadriakoa bai zigarrolakoa, eta Ibai beste gitarra jolia ezauen tarda bat etorten. Bai, dauko gura bestizeak bai, dauko batzuk, baina bai hemen bertsioak itzen gau, lokalien gazenien igual aspertuta moruen edo, itzen gau bestia, eta ondo pasetan gau, baina gero kontzertuak emuteko, nahi zau dugu ez eitzia bertsio asko, eta itzen bagau gure letrakin edo izten bagau eure letrakin dalako oso pertsonala. Entzun gauen konkursu ezauela eta hori, eta animau ginen dano, eta segiruen apunta ginen. Bainen bezen, ez dakiz gugare guztetan jaku musika izen bazarra, ezberdina, blues, surf, instrumentala, punk rock, ez dakiz guztetan gare koketa ginen bezen, dauko etiketa. Hasieran apurtxo bat nervioso, baina segiruan soltetan gare, osea, gustora egoten gare gainera. Talde pillo bat guztetan jaku, Ramones, The Who, Ventures, Rolling Stones, Burning, eta Los Cretinos onenak, Ondo da zela, eta holakoek izan bideela. Oso ondo da zela, eta hola grupuek atarateko aurrera, eta Los Cretinos onenak.